Kaixo, ni Iago naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Nora naiz eta antzerki honetan azeria izango naiz. Kaixo, ni Paula naiz eta antzerki honetan azeriaren laguna izango naiz. Kaixo, ni Megi naiz eta antzerki honetan dordoka izango naiz. Bazen behin azeria eta dordokak lasterketa bat egingo zuten. Nik asko azkaragoa naiz dordoka baino. Nik saiatuko naiz irabazten. Eta lasterketa hasi zen. 1, 2 eta 3 aurrera! Eta azeriak dordokari asko aurreratu zion. Ze aurreratuta nago dordoka baino. Eta azeria bere lagunarekin aurkitu zen. Kaixo, azeri. Kaixo lagun. Siesta bat botatzen dugu? Lehenengo janaria jango dugu eta gero siesta. Bale. Eta 4 ordu egon ziren lotan, eta bitartean dordokak azeriari aurreratu zion. Segundo azeriari aurreratu diot. Eta dordokak iristen ari zenean, azeria konturatu zen dordokak aurreratu ziola. Dordokak aurreratu nau! Eta dordokak irabazi zuen. Ze ondo, irabazi diot azeriari. Lasai, azeri, beste batean irabatzeko duzu. Eta azeria bukatu da!